Eta maila kamara jarri gabe daukagu. Naiz irratian, bigarren kafea. Derek Chauvin polizia erruduna da George Floyd hiltzagatik. Hala ebatzi du aho batez Amerikako Estatu Batuetako Minnesota estatuko auzitegiko epaimahaiak. Chauvin kargu guztiagatik errudun dela ebatzi dute. Kargu guztiengatik 40 urte arteko espetxe zigorra ezar diezaiokete. George Floyd 2008ko maiatzaren 25ean hil zuten denda batean ustez bilete faltsu batekin ordaintzeagatik indarrez atxilotu zuten 4 agentek. Lurrera bota zuten eta une horretan Chauvin agenteak hanka lepoan jarri zion itxota hiltzen arte. Atxiloketa osoa bideoan grabatu zuten inguruan ziren herritarrek eta mundu osora zabaldu ziren irudiak. Epaiketaren froga nagusietako bat izan dira bideo horiek. Chauvin errudun dela iragarri denean, poz oihu eta txaloek Minneapoliseko hiria bete dute. Epaitegiaren atarian elkartu diren 600 pertsonek elkar besarkatuz ospatu dute albistea. Baina ezin dugu ahaztu benetako garaipena George Floyd bizirik egotea izango litzatekeela. Sun's been gunned down, Can you calm now? Tears in her eyes, can you calm down? Please, ma'am, can you calm down? But it rained fire in the city that day. They say a river of blood in the streets. No love in the streets. George Floyd Black Lives Matter mugimenduaren ikur bihurtu da, baina ez da azken biktima izan. Duela 10 egun, Kim Potter poliziak Daunte Wright afroamerikara hil zuen, tiroz. Arrazismo sistematikoarekiko haserreak geroz eta biziagoa da. Azkeneko urtean milioika herritar atera dira kalera protesta egitera. Eta kulturan ere sekulako eragina izan du. Entzun berri dugun Alicia Keysen, edo entzuten ari garen Alicia Keysen Perfect Way to Die abestiak, poliziak erailako pertsona baten historia kontatzen du hain zuzen ere. Eta urtengo Grammy sarietan, urteko abesti honenaren saria Her taldearen I Can't Breathe abestiak lortu zuen, George Floydi eskainitakoa. Then why can't we see what is evil? I can't breathe. You're taking my life from me. I can't breathe. Will anyone fight for me? Baina ez pentsa hau berria denik, artistek hamarkadak daramatzaten musika erabiltzen arrazismoari aurre egiteko. Horren erakusle izan zen Nina Simone. 1960ko hamarkadako eskubide zibilen aldeko mugimenduaren aroan grabatu zituen Nina Simonek bere kanta ospetsuenetariko batzuk. I Put a Spell on You, To Be Young, Gifted and Black, eta jakina protesta kantak
1963ko Mississippiko dama adibidez. Alabama's got me so upset. Tennessee made me lose my rest. And everybody knows about Mississippi gone down. Alabama's got me so upset. Simonek berak zioen Mississippi Goddam abestia bere eskubide zibilen lehen abestia izan zela Mississippiko Medgar Eversen hilketari eta Birminghameko Elizaren bonbardaketari egiten dira referentzia abestiak. Zuzenean abesten zuen bakoitzean emozionatu egiten zen. Eta gaurko egunez hiltzen Nina Simone, estatubatuar abeslari, konpositore, piano jotzaile eta giza eskubideen aldeko aktivista. 1958tik 1964 arte 40 album baino gehiago grabatu zituen. 70 urterekin hiltzen, bularreko minbiziarekin Frantzian. Hound dogs on my trail. School children sitting in jail. Black cat crossed my path. I think every day's gonna be my last. Lord have mercy on the land of mine. We all gonna get it in due time. I don't belong here, I don't belong there. Baina munduko txoko batean justizia egiten zen bitartean beste batean injustiziaren beste atala bizitzen ari ginen. Bai, izan ere Bizkaiko auzitegiak erabaki du bertan bera ustea Inigo Kabaka hiltzea leporatutako kondenatutako ertzaintzeko agentari ezarritako 2 urteko kartzela zigorraren betearazpena. Ertzaintzak jaurtitako gomazko pilota batek buruan jostean hiltzen Inigo Kabakas, 2012ko apirilean. Baino badaukagu beste albiste bat, ez da? Asteleneko bigarren kafeko lehen hitzak Superliga izan ziren, bai harritzekoak, baina alax izan zen, gaur asteazkena da eta dagoeneko Superligaren sortzaileetakoak ziren Ingalaterrako 6 taldeek proiektuari uko egitea erabaki dute. Gauerdian bihurtu dute ofiziala erabakia eta goizean batu zaizkie Atletico Madrid eta Milango bi taldeak. Juventus zalantzati dago, beraz, oraingoz, Real Madrid eta Barcelona bakarrik geratu dira Superligan. Florentino Pérez presidente duen proiektua bertan bera geratzeko arriskoan da. Osaba flo gaixoa. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Zenbat iraundu Tito Floren proiektuak? 48 ordu? Gauza gutxik izango dute alako asmo hondia eta alako iraupen motza ez. Bueno, tortzen zaizkit burura adibide batzuk, 2017ko Kataluniaren independentzia aldarrikapena. Bai. Maxim Huertaren Kirol eta Kultura Ministeritza. Roketa bat mai gainean. Batez ere goiuri balin badago. Dena den badirudia gure esan behar diogola Superligari. Eta futbola gustuko ez dugunok pakearra hartuko dugu. Abazten dutena merezi aldute. Hori ez dela hola badakizu zuke. Hainbeste milioi euro ostikoen truke, debekatu ezkero hobeage. Kontuz esaten dugun hemen futbolaren inguruan, gaur kaserna taldeko datozelako Bizkaiatikan, eta agian Atletiko kamisetarekin azalduko dira. Beraien musika entzuna ez dut uste Superligaren oso zale izango direnik. Bueno, galdetuko diogu, baina lehenengo literaturaren zikloarekin jarraitu behar dugu. Gaur maila beitia dator kanpotiarrak tartera eta uste dut idazle klasikoak aukeratu dituela guri gomendatzeko. Eta tutxelari bat gonbidatu dugu Doinetatik haratago podcastera, Ibila 87 sekzia. Espero dut besteak ez aserretzea, hain dira pikatiak. Zubazpada hautsak arrotu bai, hautsak arrotu ja. Venga, ez da dien urduri jarri apirileko 21 dituela gaur eta asteazkena dela ongietorri guztioi, bigarren kafera, bai, pikati zareten hoi, eta pikati ez zareten hoi, denoi.
Zuekin gure aurkezderik sexiena. Ala dioten zuleek, Lasa sexy. Iñaki Lasaetura, Arratsaldeon! Arratsaldeon! Baina noski Iñaki Lasaetura sexiena balin bada, 2087 gure tuizlari sexien ere bada. Wow. Eta ez dakit, Iñaki Lasa sexiena dela pentsatuko duen, ez diogu aldetuko kompromiso batean ez jartzearen, baina gurean da beste egun batez preste olatu aparrean kokatzeko. Goiuri Zeizarandi, Arratsaldeon! Kaixo, zuek etzate sexak, zuek interesgarriak zate eta hoi asko zobea da. Ui, interesgarriak. Ze gauzak. Badakizu zein dan interesgarria? Maia Beiti anderea, ze? Zupai interesgarri. Eta xexita guzti, dena, pakete kompleto, Maia. Batzutan, jena ofenditu interesgarri da. Zeixen nahi diaz horrekin, orduan ez, zuk nahi zun guztia, Maia. Eta magi. Eta magi, Magi te quiere ayudar. Izketan ari zaizuen hau inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 185 ditu, apirilako 21, arratsaldeak 4 eta 10 minutu. Gulauak hemen prest zuekin gozatzeko eta zuekin gozatzen hasteko kantu ere, primerakoa eain orkestigun izorratzen, baina ze emakume haundia entzungo duguna. Eta bixi, gaur goz asko dazkagulako kontatzeko ibilarekin lasai hariko da Iñaki Lasa, noski, lasai. Txiste berria. Lasaien lasa. Ondoren kaserna tarrak datoz, lau entrevistara asko daukate kontatzeko, eta Maia Beitiak ekarri du hor, pisako dorrearen tamainuko liburutegia, beraz, bixi, maite duten tarteari heldu behar digu. Bixi. Lasa, nik historio bat kontatu nahi dut, baina bixi. Hemen liburu badakat, hemen daudena streaming bitartez ikusiko dute, dala What if Latin America rule the world. Alegia, ze pasako litzake Latin Amerikak mundua dominatuko balu. Hau da, Oscar Guardiola Rivera izeneko filosofa batek idatzita, baina nik ekarri nahi etena da, hemen utzi zidan sinadura. Berrirore ikusiko dute streaming bitartez daudenek, eta jartzen du, Iñaki, tenemos mucho que agradecerle a la gente del País Vasco. Eta zergatikan kolombiarrek zor dioten zerbait Euskal Herriari? Nik ezagutu nun beha 2017an, eta kontatu zidan ontzala Donostin kongresu baten, justo Juan Carlos Izagirre alkatea zanen Donostian, ontzaren hemen bakearen kongresu bat, eta itzaldiat eman zuten Kolombiako bake prozesuaren inguruan, ze momentu horretan aizidan Habanako hitzarmenekin. Eta, Oskarre kontatu zidan, gonbidatu zitula Juan Carlos Izagirrek igeldoko bere etxera, bazkaltzera, Jesukriston bazkari goxua inomentzien, eta, por lo visto, utzi zidan esaten hor Oskarrek, egon omentzala bilera ez ofizial bat edo, zoze interesgarri edo garrantzi txikitxo bat eukizula gerorako bake prozesu horretan, eta horretik esan zidan asko zor diotela kolombiarrek Euskal Herriari. Wow. Maia Beitia, zeina zure maite duta gaurko? Niri asko gustaten gazta urteko lehenengoko bainu itxusun. Eta domekan bainan itxan, zoriontzu, otzaguan, Baina... Ari da epeltzen ja, Ari da epeltzen ja, esan dute. Baina ondiokan azera, saminen bota, mobiu bota, zintxa mobiutan, da listo, jau beto. Ai, ama, ze ona. Hau bai ona. Goiuri Zeizarandi, zein da zure maite dut da? Gaur da, apirilako 21, eta atzo esan izuen. Ez naiz guatzen, nire maite dutaz, mesedez, zuek gogorarazi. Roma. Eskerrik asko. Zadiengo naizen. Eskerrik asko. Gaur da, apirilako 21, eta nik maite dut Roma, maite dut bereziki Romako eraikin bat, dala Agripako panteoia, eta apirilako 21, soilik egun hortan, eguerdiko 12an, Agripako panteoiaren okulotik, modu zenitalean, eguzkizpiak sartzen dira. Eta soilik orduan gertatzen da. Ez da, urte guztian zehar, ez da berriro gertatuko. Gaur gertatzen da hori, eta superpolilla da.
Nire maite duta labur-laburra eta simple da. Maite dut jendeak idazten digunean esateko, aizue, dena entzuntzea izue. Baina gero ez dizu kontatzen, zer entzuntzea egun. Eta 1 minututan zerbait entzun omen digute, ustez mikrotik kanpo edo esan nahi genuena. Hariko ginen, ez dakit, norbaitetaz gaizki esaka edo... lako zerbait. Ane, Lizegi, zure maite dutare bota dezakezu, entzuten ari data jarri dugu Agripako panteoia eta bihotza, eta Ibilak ere jarri du, ze polita panteoia. Eta entzuten ari zareten hau Lisboa da, eta entzuten ari zaretenak Anelukin eta Gorka Orbizu Balena, datorren asteazkenean gurean izango dugu Gorka Sernatarrak datozen bestelaxe, baina traste gutxiagorekin. Eskartzen dugu tartea. Bai, traste bakarra. Gozatu Lisboa, segituen gara Maia Beitiarekin, kanpotiarrak tartean murgiltzen. Lisboako karriketan eguzki printzak ederra dago iria. Laino batek estalia ikusten nuen zeru guztia, galdu egin nintzen baina nik orantzua. Galaxiaren erdigune den, zulo beltz erraldoia den, baina izan liteke Maia Beitia Galaxiaren erdigune, zulo beltz erraldoia, nahi duen guztia. Hauak emonala xa pertsonia jerosuzati. Eta izea bezala etorri da libre. Maia Beitiarekin heldu behar diogu, hain zuzen ere, nola esango dugu, nazioarteko liburuaren egunea da badatorrela, eta Maiak aukeratu ditu 2021ko berrikuntzak, ez? Aurten ezinbestekoak izango diren, 3 liburu. Ez, Maia? Bai. Ez. Ez. Hori esan digo Yuri, que cabrona. Bai. Bai ba? Esan digo Yuri, bai, Maiak gomendio batzuk 2021ko liburu iburuz. Bai, Durangoko azokan estrenatuko diran liburuak. Aurrerapen modura. Aurrerapena. Ze ona. Ez hautzen ez nabenak igual siniztu. Ekarri ditu hor adreilu batzuk Maiak, jarri ditu mai gainean, eta... Ez que justo gaina pentsaten eguan, 3 Tolstoi ekarritxuaz, da 3 buruz berbatxeko... Baina Tolstoi buruz ez da... Osan dugu, Yuri. Ana Karenina hurrengo baten. Markatu Maia jarraitu. Bai, hemen dakat, 3 infumable, esango litxaken morun, eta nik neure erdigunea ekartetxuaz betiko klasikuk zehatxik, danan hauetan ibiltzen dizelako, zenbat pelikula marrazki bizidun eta barren jizen musikalape bai, baina irakurri inok ez dutxu irakurten. Eta nik gaur engorot inbitazioni bat, gonbidapen bat, aldarrikapen bat, klasikuk irakurtik mehezira bela, geu pentsaten duen baino sorpresa gexaua topako ruzelako. Ara? Bidea, ni ados, gauza diren bezala. Menprometan hasi gara, baino ados. Eta prest, Maiak txunditzeko, klasikoekin gu txunditzeko. Bueno, zuek ez da txundituko zazen, baina ni nahiko txunditute banaz.
Gainetik hori ez, Alfonso Sastrek esaten dabe morun labarmena edo begibidistak udan horretan insistiu birde. Eta orduni hasiko naz Iliadaz. Iliada dalako, geure zibilizazioiko lelengoko novela, poema idatzixe aia dana guan arte. Homerok idatzitxako ide, baina ez daki hau Homero pertsona bat zan, baino gexau hazin, gizonezku, emakumi, eta ez daki hau Iliada eta Odisea idatzi bana, bisar Homero nixen idaz, baina ez daki hau benetan pertsona bat nixen zan bez. Eta, aipatu hau filosofiako klasen asignatura oso bat eskaini gentzanela, Iliada danon artin irakurtiai, eta irakasli oso ona zan, ze... jakinezkeo zerrei buruz dabilen eta zer idazten dabenak zer nahi raben esan, horrek asko laguntzen daue bai. Klasea joan baik irakurritxea ulertu laike, baina, klaro, berak esplikatezkun Grezi klasikoko gauzak esplikatezkun, dibidez euran gorputz ikuskeri, guk barrute kanpu dakauena, euranak esaua esan artikulazio gorputze artikula humorun ikuste ben. Eta horretxatxik askotan, baten bat hiltzen danin, esaten dabe, eta belaunak okertu gako zen. Eta horren erago esan hiletzen dela. Eta eurak artikulazio itxan enfasi asko ipintzen dabe. Ero adibidez, emozinoik guk, euskeraz, berba batzutan bai agertzen adibidez, sumindu. Edo zutu, eta bai de oso grafiku zelan sentiuten gazen. Beste hizkuntza askotan hori galduen, eta eurak grieguk fisiologiziaz asko lotzeben emozinoik. Badibidez konzentrazioide arnasketa ritmiku, edo hori asarratzio bai suminaz lotute da, orduan, horrek emoten dau, ze relazio emote auken euran gorputza, zeuran emozinoikin, ze mundu ikuskera auken, eta gauza asko da zenez horren atzin, irakasliaz, de lujo egon ginen. Bera gaina argi lagatezkun, Iliada, zehatxe dakar Iliada izena, Troian isen griegu Ilion dalako. Orduan Troiai buruzko izto izide. Eta brontze garaiko gerra bat, gerra oso ezagun bat kontaten dau. Brontze garaz izan zan, Krista aurretik 1200 eta 1600 ez da iaten. Eta bera hau idatzitxe, eta Krista aurretik 750 urtin, orduan bada ja denpori pasada, bera gerri pasazanetik eta noveli, poemi idaztea denpora asko pasada. Bitxartien esan birde resita etxen zanela, burutz, baekixen pertsona batzuk eta hori resitaten juten zin. Eta publikuk baekixen izto isi ezautu etxeban, orduan bai pertsonajik eta bai zer kontaten daben ezautzen daben. Eta gure irakaslik defendiute bana, eta gainetik hori nobel irakurten junala, berak demostra etxeban, ez da. Iliadan originaltasunez eta horren beste zer kontaten daben, zenoke zelan kontaten daben. Zeku bakarrik Brad Pittek Akilesen paperain jako Hollywoodeko pelikuliaz gehatzen bagaz, pentsaten dugu gerri fomentaten daben iztoixa bat ala, eta justo kontrakure. Oso pazifistide, ze esplikaten dugu, 10. urti darue gerran hau pasaten danin. Eta Homerok argi lagaten dau, 10 urteko gerrik ze desgazte suposaten daben, ze sufrimientoran, bai gerran parte hartzen daben antzako, bai familixantzako, eta horretako Akilesen pertsonaji biltzen dago. Akiles asko aldatzen da, lehengoko kapitulutik eta azkane arte. Ze gaina, lehengoko kantu, beraz, azten da, nik erderaz irakurnean, da erderaz da, honaztu ingazta, da, Canta, oh Dios, a la cólera de Aquiles que mandó a la Hades muchas vidas. Orduan de Aquiles ja azarre da, eta zatxik da azarre hori esplikaten dau. Berak badaki, aukeratun berda bela, bizitza luze eta beran ustez aspergarri bat euki, ero gazte eta eroi hil. Eta berak erabakitzen dau, gazte hilko dala eta beran ohore guztikin. Eta horiaz lotute, injustizia bat engakola eta zarratzen da, eta orduan gerratik erabakitzen dau, gerran ez da bela parte hartuko, eta kanpotik behire, konturatzen da batetik erisotzak danok bardintzen gatxu zela, kobardik eta balientik azkanin bardin amatxukora be, eta berak hori ez daukan planteata, erisotzan aurrin zelanik danok bardintzen gazen, baina gero Patroklo hiltzen da benin, berak horreaz bezban kontaten, beran
gertuko bat, ero asko matxe daben pertsona bat horren galeri sufriko dabela. Ze berak, berak gazte hil eta, hor konpon beste guztik, baina derrepentine Hektorrek Patroklo hiltzen da benin, eta horrek ze sufrimento ekartetzan, konturatzen da gerrin absurdu zen jan. Eta gainetik, Patroklon gorputze lotu, karruai lotu, eta Troiako arrezisa egunero 3 buelta motetza, imagina Patroklon gorputze zelan dan. Eta ez zinotza berak minei buelti emon, hain sufrimentu kartetzan. Orduan, asko gustaten gazta beran ama, Tetis, Jainko Sabatala agertzen da, eta bixan arteko elkarrizketi. Claro, Homerok modo batea kontaten da, eta espotzu ardurainik oso modo ondarrutarrin kontakotzuet. Bueno, jende bat ingo luke Homero ondarrutaraz interpretatuta entzuteko, Hemen ikusiet Homeroren Iliadan audioliburua dagoela adibidez, entzuteko modan saretan. Imaginatu audioliburu hori ondarrutarrez. Bai, nik gaurkatu ingorot, ondarruko ama batek semia izerrezango letzak emorun. Bai, handa Akiles nehar deskonsolata, eta egunak aurrearuz, ezin bueltaik emon da ama juten gako. Eta zetza xeme, ze pasaten gatzute ama, ezin bueltaik emon da nabil. Ze bisitxi, holanite, beti, sufrimentu, mine, gauzaunik ez gazku pasako. Eta amak ezadetza, txotxoa gauzako lantxenitiz. Bizitzan, garantizirak hauen gauza bakarra da, gure bueltakuk, geu espagaz hiltzen, gero bueltakuk hiltzen jongo hori zela. Eta mine, eta nahi eta ezinak, eta ezin jo lortu beti nahi roguena. Hori de, bermatute dakauen gauza bakarra. Orduan, besti, hor tartitan, beste guzti geuk eraiki berdu. Bizitzan poza eta ondo egotik geuk aktibokien berdoen gauza bata. Eta emizunera bat useme, entzun ondo. Emizunera, ondo jan, ondo loen eta lagunakin disfruta. Eta hortik aurrea beste guzti urteten jungora. Bizitza? Ondarrutarez. Bizitza, baina ondo bizi. Zenak ondo bizi, amak kriston pistak emotetza. Eta Mateosku. Emotezku, emotezku geuri. Eta ni egixera, momento batzutan, bizitzan danotak hauen, momento txarrauetan, honeaz askoak ordanazela. Ez dakizunin nondik hasi, jateku ondo preparata ondo jan, ondo loen, eta ondo etxezkun lagunakin egon. Eta beste guztik urten gora. Alfonso Sastre aipatu duzu eta haren bilobaren musika aukeratu dugu zu gidatzeko. Oso ondo, hau painar. Amendixek inok ez bilurrik euki hilia daiz, benetan mesira eta ez nahik esan baik jun, urrengoko liburure, 24. kantun Akiles eta Priamo dala Hektorren atxe, Akilesek Hektor hil etxen dau. Eta, komentaro buena eta gorputza izerrera txetzan, eta atxak gorputze bueltan eruteko eskatzetza, benetan enterralixateko. Eta Akilesek onartu txen dago azkanin, eta bisak alkar topaten da benin, eta Akilesek beran buru ikusten dau zemat sufriu erein da ben. Sufriu eraitza ez bakarrik Hektorren familia, beran aitai bebai, ze beran aita bakarrik lagaban etxin, bera gerra junalixateko, eta konturatzen da beran atxe sufriuten dela beran kulpi atxik. Eta orduan beratakarren minaz, eta Priamotakarren minaz alkarru lertu etxen dabe. Eta handi ederra klasen danok neharrezaz eginanela. Zeda, inkreibilire lehengoko liburun, geure gizarteko lehengoko liburun, ja olako empatizia dieraztit ezalan buelti motetzan eta erakustezkun konfliktuk eta soluzionateko nundi junbigazen. Eta gainetik, nahiro taipatu, Akiles ez dala Brad Pitten hor imagen muskulosu, ez da hori bakarrik. Akilesek esan etxen dau, lehengoko maxima etiku, agertu itxen da gure zibilizazioiku eta esaten dau, edozein gizon on eta zentzudune beran bikoti zaintzen eta matxatzen egon bilitzakea. Eta ez gerrietxen. Orduan, nahiro aldarrikatu Akilesen paperak Iliadan zaintza lanak aldarrikatzen da bela, eta ez dala macho man. Aketxun ditut ezazela.
Bai, nik nun espero Ez, nik ez da. Iliada hain gaurkotasunetik azalduko zen igunik, Bai, zezuk, plantatzen zau, irratsaio baten ari gara, nahiko serio, musika Sudamnesia marra, eta, bale, honek pase bat du, eta oso gozoari gara, sakon, aldi berean gaurkoteasunetik, eta bar, baina imaginatu, adibidez, Iliada jartzen duzu musika bilatzailean, ezta? Eta agertuko da hemen, referentziaren bat, esaterako, ea aurkitzen dudan, aipaturik hori. Angelofen Iliada. Angelofen Iliadak sonatzen du, ez dakit, akaso azken 2 mendetako musika garaiki da hor bilduta, edo, sonatzen borrela, bida. Tamien pentsatu, zabetela, Parrandan Ondarrun. Wow. Hortxe, beste arkitekto famatu honen Zubin Parien. Kalatraba. Kalatraban onduan, hortxe. Jesugiston atxurrekin. Egun osoa dabla eta Parrandan. Eta maia, aizaizu kontatzen, la Iliada ondarrutarrez honekin. Bai, ze Iliadak erakusti gupillo bat, zaintzai buruz, eta tal, eta, ez? Baina, abestionek Iliada izen hau? Angelofena da. Era, Angelof da, tipo. Angelofek sonatzeu, ez dakit. Dostoyevski eta Txehovekin kafe hartzezun tipo ate bezala, baina, ez da. Eta Iliada izena du kantunek. Eta horrela jarraituko du gainera. Izu, venga. Bueno, urrengoko anu, urrengoko ez da bez novela fine, da... euskeraz esangot, onkixote mantxakoa. Epa, onkixote. Epa. Onkixin. Eta... nik kasualidez hasi nitxan irakurten oso edizioi politxera topaine ban, ikustezu urrezku eta... Ez dakit entzulek ikusle zaretenok ikusteko aukera duzuen. Amen, urrezko... Latza, Pasada bat. Gaina, almohadilla harun eta hau buru apoiateko la louria jaten gatzunin oso ondora torbe, baina pentsatu torretxatxik eimenela. Lehenengo toma eragurtezun bitartean bigarrena apoiatzea. Eta... segunda zerbikala hona dauzkazun, 2 tomoak jarri, eta txak hortxei altura perfektua, albo batera lo egiteko. Bai, nik esango neuke horretxeaz, hoxe pentsatea enge dela. Hasi nitxan lorik einezin eban gabe baten esan eban, amen, honitxeke, soporifero moru funtzionako ez data, ez, hasi nitxan irakurten, hasi nitxan barrez, eta ezin laga, ze, bai, egixera idazkeri igarten dala ondala laureun piku urtekurana, baina zer kontaten daben, da gaina gauza batzuk zelan kontaten daben, oso atemporalatiz be bai. Esan berde, inok ez da, inorrez da konturatzen, baina Don Quixote publikazanin, bomba naturala izan zanela, ze testu inguru hartu berdu kontuta, 1605 argitaratu zen, eta inkisizinoi pilpilin eguan. Elixik markatean, ze inkisizinoi ez da dure. Elixik esatetzan ez da duai, zein errebiba, ze ereje, ze emakume zorginan izenin, eta inkisizinioek eurre da nahi, eurre, torturi, zu eta dana. Eta hortxe epokan argitaratu zen Don Quixote. Eta zehatxik esaten dut hau, jangoikuk ez da belako iselako paperik beteten amen, izto izan. Azira-aziran, elengoko kapitulun argilagaten dago ez, Quixotei galdetetze ia berak sinisten dabe jangoikun, klaro, eta listo. Jangoiku egon ero ez egon, izto izan ez da uixetako afektaten. Eta gainetik ez da egon iselako gertaera paranormalipez, ez da Shakespeare morun adibidez Hamleten hasiera laita gertzen gakola, fantasma morun, da esatetan nire inabe, eta hemen justizien bizu. Olako ise besta pasaten, dana da pertsonak sortutako egoeratiz. Eta gaina, momentu daten, berak, Quixote pentsaten daue, ne mamua gertu gako, izara pixan, eta baina irakurli ja baraki ez dana mamu. Eta oso modo komiko baten, kontatetxu iztoizak eta horren atzen da kritika fulminanti ordungo garaiko religioiai, elixiai, genero rolai, aristokrazixiai, danai. Baina zer pasaten da, hanje barregarrixe jenti, inkisizinoi eta zensuri esan konturatu. Eta lehen komentaro morun Iliada rezitaten zan iztoixa bat zanela, hau konpartiutekude. Zagaina, beren epokan horren beste jente ikisen irakurten, eta ezitu handi xeukiban, ni konbentzutenaz, irakurte benak konpartio etxe benela, zerrebizen irakurten, eta gero iztuixak kontaten. Nik ondarrun ezatzu beste pertsona bat irakurri da bena, gaina bisok, nik udan oporretako daten dut hau, ze oso ondo pasaten dut. Eta bisok gehibizen pareko kapitulo antzakutan, hasi ginen alkarri kontaten, eta hau pasaten gakonin, eta besti pasaten gakonin, ja, eta karo, jendi bat zezkun, niri esan isa ez da, nik erderaz txartu berbatzen dut.
Eta, karo, ikusten dabe, Kijote irakurten, da esatez, eta barrez, da esatez, maia, seguruza ulertzen. Hor barazu zer esatez, ez da dena kuadratzen. Etxeako moduko laguna oskezu, ez da? Hola gotan esan dizu, zuek etxeako, besteik ez da honeako. Konfiantza da honean. Nazka erra. Gero, esan birdebe bai, lehengoko edizioik ezitu handi xeuki banela, eta komentarou, 1605 argitaratu zen, 1614an, Alonso Fernández de Avellaneda izeneko batek, ataban bebai, Kijote eta Sancho Panzane istoixak. Baina esan oso elixaku, oso, bueno, jentia ezga konbape guzta. Orduan Cervantesek hori ikusi banin, esan banez ez, hemen ni atatean bigarrena, eta hausera novela modernuna ziri amentxe esaten da dela, ze bigarren tomun, Kijotek eta Sanchok referentzisi etxetze lehengoko tomuai, eta hori edizioi faltzuai bebai. Orduan eran hartin elkarrizketira. Eta Sanchok esatetzake, Kijote, bai, eta enteraz zer den joa guatxik? Zizaten dabe, hau istoixi sarture, besti sarture, eta bai, eta gaina horrek faltzuke Zaragoza bisaltzen egatxu. Komo que Zaragoza? Gu Zaragoza guteko asmoik espakau, ala, guazen Bartzelona. Ze ona. Orduan, autorreferentzialidadi etxen dane, lehengoko nobelire. Metaliteratura. Bai. Gero asko gustaten gazta lehen komentarotena, jangoikuk ez da huixelako paperi beteten, ze gainetik kruzaletan, eta logo Amadiz de Gaulan, eta oinarritxute da, beti, jangoiku atxik esaten da bez, espati altzaten da benin, eta hemen dulzinea esaten dau. Claro. Dultzinea, eta listo, jangoiku hor bez ez dau beteten iselako paperik, eta ero dultzinea zen jan hori beste kapitulo bata, ze ez da gu pentsaten duen printzesa, xamur, kastillo baten bisirana, eta momentu baten Sancho enteraten danien zen jan, Kijote izan etxetza, hori da dutzena, neure herriko neska holan bosarroi dakarrena, eta beti biharrin, eta jenti bilurrerotza, eta Kijotek esatetza, bai, baina ederra da, eta gainetik honestide, zintzude, eta listo, nire helburutako bete txenda, ez dut geixaua bir, orduan nunda guzurre, nunda engainu. En el fondo, Kijote ezeguan emote ban muruko soratute. Eta oso tierno iristen gazta zelanik emotetzen buelti gauzai. Eta gero, bigarren tomun, isesko oporretan hasen itxana, eta aurten jarratxuko erotena, atentzina idetzez da, bueno, hau ondarrutarre kontakorot, ze Kijotek prometiutetza Sancho Panzai insula bateko emperadore ingo da dela. Eta bestik zinugu, ze atxik, gozirakarrelako, eta beran umik ez da belako nahi gesa bihargo horrik etxe eta ez da belako nahi gozei pasati. Orduan ze prometiutetzen zinaztu txen dau. Eta momentu baten, Sancho Panza beran Andriaz berbetan, Andrik esatetzaine, pentsatot herriko mutilen bat gustaten gakola eta ia igual eskontzeko ero. Eta Sanchok ez. Bera insulako emperadore txendanin, olako konden batea zelo eskondukora bela labi. Eta Andrik baine txotxo ze. Gure labi amengo txerriku bara, elitxake aklarako, Onkixote eta Eurre. Bai, eta labur, Los Miserables. Barka dizagutela entzulek, momentu batutan galdu dugu konexioa streaming bitartez jarraitzen gintu zuenokin, baina mentxe gara, barkatu. Bai. Los Miserables. Miserableak.
Osea, ETV-ko telesail bat ematen. Bai, eskolan euskeraz esan da. Miserableak, hasi berriak, miserableak. Bai, ningo betxatxik igual naxaro Los Miserables esan, ze bestelan parodixi moten dau, eta hau bai ez dela parodixi, 1860 argitaratu ban Victor Hugok, eta zehatxik deitzetza Los Miserables bi kontzepto batzen dutxulako. Batetik zorigaiztokuk dizenak, eta bestetik arbuiagarria, bueno, hau ondarrun entzuten barabiz ez da ulertzen. Orduan, erderakada sartuko txuaz ez, desgraziauk eta despreziabilik dizenak batzetxu. Eta nik aldarrikatuko neuke Victor Hugo badala kanpotiarra neurri handi baten, ze margenetan eta baztertutakun istoixi kontaten dago eta erdigunea, eta eta isi 300 horriko liburure, isesko agostunero zen eban, ondiokan 8 garrenea enaia. Pazientzia irakurtekure, baina benetan mehezirau, da bertako epokako dokumental bate irakurti morun. Batetik Jean Valjeanen istoixi, por cierto, tradukzion Juan Valjean morun tradukziura dela. En fin, eta bestetik, bertako garaiko klase borroka eta Parisen ingurun eta asko berbatzen dago. Bueno, niri egin musikala horribli eritxeaztan, eta benetan noveli askoz hobetora. Ansuz Jean Valjean irakurten, abisa etxe dute, eta derrepente Waterlooko guda. 100 horri Waterlooai buruz berbetan, benetan, Victor Hugo, benetan zen necesidade, bakia una polone galduana. Baina ezkete peapa esplikaten dau, zehatxik galduan eurixein balako, ez manelako kaino mobiu, Bazpare, bueno, zu testu ingurua. Totala, 100 horri. Bueno, gero bardine pasaten da Parisko konbento bat buruz. 300 horri Parisko konbento bat esplikaten zen necesidade. Horretxatxi, dokumental bat ikusti moruko xire. Baina gero istoixik engantzatzen dau. Eta hemen ni benetan markatala gana bene istoixire Fantinena. Fantinek alabatxu batak, arratxe desentendio etxen da, eta du Jean Valjeanen fabrika biharrea, bitxarten alabi nun baten bateaz lagabir dauz, ama soltera morun ez dutze biharrik emongo. Familixa bateaz laten dau, diro baten trukez. Eta horre familixik ikusitxe zintzo ordaintzen da bela, pentsaten dabe diro gexau eskatzen hasti, esaten alabi gaxoitala. Eta orduan eskatzen, gaxoita! Eta orduan azten da, diro gexaua emoten. Fabrikan entera etxen di, alabirakarrena eta bota etxen da, behordun jostun sartzen da. 117 ordu biharrin jostun murun. Eta soldata oso baju irabazten dau. Eta bestik azten gakoz, alabi gaxoita! Eta alabintzako medikamentuk erosteko beran melena ederra ebai eta salduen behar dau. Urrengokun diro gexau eskatetze barriroik, eta orduan beran aginak saltzetxu. Eta ja askan-askani nahidan beste diro eskatzetzenin, ja ez dakar gexa ise saltzeko eta prostituzioen sartzen da. Eta Victor dau. Eta da, ogi pusketa baten trukez, harimi monbirrixaten da bela jente askok. Miseixik eskeni etxen dau eta gizartik onartu etxen dau. Eta hori reolako bum! Wow. Claude Debussy-ren kanto bukatu den bezalaxe, agurtu egin behar dugu maia beitia, ze bagoaz aurrera bigarren kafean, ze marabila ondarrutarrez klasikoetan murgiltzea maia. Eskerrik asko zeu, hainik asko disfrutarot. Gogorazu, izan ondo. Eskerrik asko. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gure entzuleek ondo baino beto dakite Twitchelari jarraitzaile fidelak dazkagula, asko maite ditugula gainera gure Twitchelariak, eta bazen garaia, doinuetatik aratago podcastean ere Twitchelari bat ekartzeko. Eduki genuen gurekin aiora probatxoa, Twitchelari ezatetzen gain YouTubeen eta ibiltzen dara, baina gaurkoan egunero guri idazten ibiltzen den Twitchelari horietako badaukagu, gurekin dugu Ibai Lasarte, Ibila 87. Arratsaldeon Iñaki. Lehenik eta behin, esango dugu beste Twitchelariei lasai egoteko, ez jartzeko enbidioso eta ezer, hemen Ibai edo Ibila 87 aukeratzeko arrazoi nagusia oso simple izan da,
eta da elkar ezagutzen garela lehenotikan. Bai, gaztetatik, ez? Eta gaztetatik ezagutzen ga, bilak handengo gera, orduan errexena niretzako zen, ez esateko zailtasun gehiago zekan bati esatea, eta gertuko bat bilatuta, gertuko bat izan da, ari izatea zen onena, eta horregatik handaukagu gurekin gaur bila. Bueno, eskertza izut gonbidapena, ilusio asko indit, jasotzia, eta egia esan kostatzait, lau abestiak aukeratzea, Bastante kostatzait. Gauza izan da, karo, zu pertsona bezala azken finen denboran zehar aldatzen zoaz. Eta musika estiloa ere aldatzen doa, orduan aukeraketa bat itea ez da erresa izan. Hombre, egia da, bizitzan zehar bai daudela abesti batzuk orbantxoak uzten dizkizuna, ez? Baina, bueno, orbantxo horiek bai juten dira tapatzen, sendatzen, da beste batzuk agertzen. Bai, eta orbantxo bat izan daiteke definitzen zaituena adin batekin, eta beste adin batekin ez zaituna definitzen, eta ez dezula hainbeste nahi berriro abesti hori jartzea, eta askotan epatzen duguna da, ez hori ere da musikaren, eta aukerak eta hauen gauza polit bat, batzuetan lau abesti izan daitezkela eta bestetan beste lau. Hori da, hori da. Baina zu bai hartu dezula nolabait edo definitzen zaituen abestik edo zure une batzuk edo gustu batzuk agian ere. Bai, nik saiatu naiz, nahi definitzen dizkiaten lau abesti aukeratzen, eta ustet aukeraketa honain detela. Nik gustatu zait aukeraketa eta seguro ere jendari desberdina, raro ez desberdina. Desberdina, esko du. Nahi badezu bai entzungo dugu lehenengo abestia, aipatuko dugu dela Toshio Masudaren Sadness and Sorrow. Entzun dezagun. Bai, entzuten ari gara abesti hau, ez gaitu zer da Toshio Masudaren Sadness and Sorrow eta zergatik abesti hau? Bida, ni bastante kontsumitzen dut pelikulak, telesaiak, animeak, bideojokuak, eta bereziki abesti hau da anime bati buruz, anime baten agertzen den abesti bat, Naruto. Bai. Ez dakit ezautzen duzun. Bai, justo hain naiz ikusten. Bai? Bai, kasualia. Zer bagarren kapitulo ontzaz? Ikusi nun... hain naiz presagabe ikusten, Naruto ikusi nun, eta hasi naiz Naruto Shippuden ikusten. Orduan honena ikusi duzu, ja. Honena ikusi edo jazta? Horain dena da relleno. Rellenoa baino, ja pixkat bajoia ematen du telesaiak. Bajoia ematen du, bale. Jazta. Falta zaizkit uste zazpileun kapitulo, eta ja badakit ikusietela honena. Ez, baina ona da. Eta, bereziki abesti hone gustatzen zaize bada anime hortan drama momentutan agertzen den abestia. Bai. Eta pixkat antibajo asko dazka anime horrek da, abesti horrek oso potentea da. Bai, gainera hori ez, drama estena horietan indar pila bat dauka abestienek, eta estena horiek indarra ematen diez, hori, bajoi momentu horiek edo tristura horiek oso intentsuak dira, badaka ez, bai, Naruto kasu honetan, baina animeek intentsitate asko daukate eta oso dramatikoak dira ere, bai. Hori da. Eta da, justu aproposa abesti hau jartzeko, igande euritsu goiz baten etxen zaudela, lehiotik nola egiten dune bila behitzen, eta da oso aproposa. Betire ez badezu lehiotik saltu nahi. Hori da. Horretako gogoan ematen du pixka bat.
Gero sakonduko dugu gehiago, barkatu, tentsio horretan, japoniarrek musika egiteko duten modu horretan, hirugarren abestiak ere lotura bat egin dezakegu abesti honekin, baina lotura egingo dut orain aurreko asteko Doinetatik Haratagorekin, ze Nerea Aranbururekin izan genuen, beak aukeratu zuen serie baten edo pelikula batetako soinu banden musika, eta pasada bada ez, kasu honetan Toshio Masudaren konposaketa honekin zenbat irabazten duen serieak ez, ze estenek zindar hartu dezaketen musikaren arabera. Bai, hau azken finen pelikula eta telesai guztietan bezala, zu hartzen duzu Steven Spielbergeko pelikula bat, kendu jozu Tiburoni banda sonora. Hori da. Aber zertan gatzen zaizu pelikula, o Jurassic Parkekin. Hori da, momentu ikonikoenak musikarekin gogoratzen ditugu. Musika beharrezkoa da ikusentzunezkoan, da hori gabe gehatzen da ezertan. Hori da, ze izango zen Eteren estena mitikoa, musika gabe. Ezer. Ezer ere, igual ez da ezer, baina bai izango zela zerbait, eta zinema mutua eta zeon garaian musika zuzenean egiten zuten, hori da. Musikaren, ikusentzunea astapentatik egon da musika. Bai. Eta Narutorekin adibidez fijatu nahi zena izan da, hori ez, hasierako open eta end horretan, musika indar asko da. Bai, garrantzi asko mateo eta denboraldiko egiten dute opening berri bat eta bukaera berri bat. Eta gero bai diferentzia dago kapitulo barnenetan, aldatzen doa musika pixkanaka evoluzio bat izaten du. Bigarren abestira paso egin behar dugu, eta umorea erabiltzen usten badiazu, ondo zaude? Bai, ondo nago. Bale, eske entzun dugu hori, abestia oso tristea da, esan zorro, pero eske aukeratu didazun bigarren abestia, da kantagoi belak ditugu maite, da ondo ez, ondo. Bai, a ber, sartu behar nun bat berri txarrakena, lau abestitan, nera bezarotik entzun duten talde, jarraitu dutena entzuten orain arte izan da berri txarrak. Eta beldurran egan, en plan, topikazau sartuko dut, bai ez, eta nahi definitzen diten talde bada berri txarrak da sartu behar nun. Eta gero zaila intzaitena da berri txarraken diskografia hartu, eta aukeratu abesti bat, zein aukeratzen duzun. Eta, aukeratu dut libre diskako abesti hau, justu izan txalako, hasi nintzanen entzuten berri txarrak, atera zuten CD hau, eta abesti hau bereziki, gainea, azken kontzertutan o azken jiretan ez da entzun. Ez da bat entzun. Abestia eta aztuta geratu den abesti egitako bat. Eta oso potentea da gainea abestia. Bai, ni disko hau entzun unean, hiru abesti aukeratu beharko banituen diskonetakoa, bat kantagoi belak izango zen, eta zuzenekoetan aztu da bezala, egia esan behar du, nire ranking pertsonalean edo, pixka eta azturan geratu den abestietako bat, hau izango zen, bai. Baina ikusten ez zuri badakala zerbait berezia? Bai, nahi abesti hau bereziki gustatzen zait kotxean jartzea, atope. Egun txar bat izatezunen lanian edo, etxau eta hor barrenen dakazuna askatzeko da justu aproposa abesti hau. Eta gustatzen zait, gero letra daukana bai asko gustatzen zait. Bai, eta Gorkaren hitza eginda, kantagoi belak dituzu maite? Baite ditut. Nei drama asko gustatzen zait, dramak egindakan zer ikusi guztia gustatzen zait. Eta azkenen berri txarrak esan duzu izan da, igual bizitzan gehien akompainatu izun taldea posiblea izan? Bai, nera bezarotik azken finen astentzea dauden taldeak entzuten, batzuk juteia desagertzen, beste batzuk agertzen, baina berri txarrako horregun dago bain arte, lehengo urte pandemia hasi baino lehen ez. Bai. Eta beti jungla kontzertuta, berri txarrako kontzertuta, eta letrak asko iristen dira, azken finean. Bai. Gorkaren letrak oso potentia dira. Bai. Eta zenbat aldiz egongo ginean, zenbat kontzertutan juntatuko ginean gu, berri txarrako? Elkarri guzi kontzertu baten berri txarrakena, 5, seguro. Bai, minimo.
Eta bat, oantxe grabatzen ari ganen oso gertu, pentsa handengo gaztetxeak. Hori da. Eta bat, nola zan, japones batzukin edo izan zan, hori... Kontzertu hona izan zan, mitikoa izan zan. Gero ni horintzak japonesekin hitz egiten, aberritz batzuk ateatzen nien japonesez erakusteko, gero hor atean egontzian pintada baditen japonesez. Naizena guatzen da nola hitzen zian, eta etxe detoriko burura, baina... Ez, baina honak zian, talde hori, Honak zian, eta gaina, zekaten, talde batzuk bakarrikan daukaten gauza bat, eta ez guztietala, nabaritzen zaiela, disfrutatzen nahi dela zuzenekoan, osea, nik bintzat japonieraz ez dakit, baina beraiek islatzen zuten gustoa zeuden. Positibotasuna, ze pozik zeuden, ze gustoa zeuden, andoengo gaztetxean sartuta, punk rocka jotzen, osea, irribarre batekin zeuden hiruak, kontagiatu itezun irribarre horietako batekin. Bai, gaztetxe kontzeptuakin flipatu intzutela pixkat, ez? Segura eski. Ez da, honi Japonian egin un bidaia bat, honintzan kontzertu batzutan, eta hor lokalak normalen oso txikiak dira. Eta sartzen dira, 20 pertsona, 30, gehiago ez. Eta hemen ja lokalak asko zaundigoak da horta dedikatuta. Claro, eta horrelako lokigu autogestionatu bat, eta de repente hain handia ikustea, eta hainbeste jende, porque claro, beteta zeon. Bai, berri txarrak zeon, orduan gaztetxea betea zeon, sarrerak agortu zian. Hori da, baina justo gaztetxetan eta ere beti, handengo gaztetxean berezik igual berandu hasten dira kontzertuak, ez? Amaiketan jarri eta amabiterditan, ez? Hori da, orduan, berri txarrak ikusi nahi zuten guztiak zeuden ja hor, leku hartuta, hauek hasi zianean, orduan, behientzako denak beraiek ere ikusten ari zian, eta gauza polita izan zen. Mozko zegoen, ies egin genion, kantu bera entzuteaz. Nazkaturik jendea bakarizketa, trukean da bide. Bai, aipatu dugu Japonia berritxaraken kontzertu horrengatikan, baina Japonian jarraituko dugu, aukeratu diazun urrengo abestia, urrengo komposizioa, berriro Japonera garama, kasunetan Koji Kondorena da, eta bideojoku baten soinu banda da, ezta? Bai, mundu hau pixka jende askontzat oso ez ezaguna da, baina pasatzen da pelikula eta telesaioekin bezala. Jokuak dakate banda sonora oso potentia. Eta ni gamera izan da, eta twitchlari bezala etorri naizela honea aukeratu da nun bideojokuen inguruan banda sonora bat, aukeratu etena pixkatera ematen dit Hortzarora Game Boy horrekin jolasten, garai horiek, ez? Sofan, eta ekarri dieten abestia da, The Legend of Zelda, bideojokuarena, Nintendo konpainia ekoizten duna, eta... Ez dira zuzinistuko, bideojokutan ni... Oain gutxo biltzen, asko biltzen izan Game Boya eta Game Boy Color haukin dituen, joku deixente, ez dez sekula jokatu Zeldara, ez da behin ere. Jende asko pasatzen zaio, pixkat jada aventura joku bat, ez da Mario bezala plataforma joku bat, orduan jendeai pixkatatzeak ematen dio, baino jolastu dutenak gero engantzatu iten dira dela. Bai, orduan, igual ez diazu gomendatzen, ez? Bazpare ez engantzatzeko. Bai, jolastu, gozada badala. Azkenen hau abestia bai da pixkat aventura oinarrituta, ez? Eta, umetan bai asko ibiltzen nintzen mendin, da jokontan daude bai mendiak, basoak, eta pixkate bai hortara ematen hau, ez? Mendiko paisajeak. Bai, azken finean, kanpotik ikusten dituna bideojokoak azkenean ez jakintasun handia egongo da, baina gauza oso aberatsak dira bideojoku batzuk, eta mundu handi badakate eta aukera pila bat, eta izan daiteke eta eboluzio handi bat, eta
hori izan daiteke justo Zeldaren kasua. Bai, artistikoki pasada badia joku hauek. Zen mimokin dauden inda, bai programatzaileek, bai marrazkilarik, eta azkenen bideo-jokuak arteak dira, eta oraindik pixka dago estigmatizatuta bideo-joku jolasten duen jendea, beti esaten da, eta frikia, ez dakiz, Bai, zanatza, Eta mundu hau oso ezaguna dago oraindik askorentzat, baina behin sartu zela gozada bada. Claro. Gozada bada. Bai. Bai, nekana peatzeko kompositor honek inditula bideo-joku askoren banda sonorak, da oso ezagunak. Zenek ez du ezagutzen Marion musika. Bera ere bai? Bai, bera da. Azkenen Nintendoko joku gehienetako banda sonorak beak inditu. Hala ere epatuko dugu zuk Game Boya komentatu dezula, baina gaur entzungo dugun bertsioa ez da 8 bit hoietako edo 16 bit hoietako ez, zerbait eguneratu goa edo... Abesti honek azkenen atera dituzten jokutatik daka bertsio bat. Eta orain dela 5 urte izan zen The Legend of Zelda bideojoku honek urte 25 urte urrena. Eta intzuten sinfonikoki eta dena orkesta baten bidez atazuten CD bat, eta entzungo denan justu da bertsioa. Bai. Noski, zuk abestea pasatzen izkidanean, ni entzuten hori nintzen, bertsio hau entzun nuen, eta badakizu zitorri zaiten burura entzun nuen lehenengo momentuan, John Williams. Bai? En plan, momentutxo bat increscendo bat, esan duen, ostras, kasi, ez da iguala, Star Wars. Eta ez dakiz, en plan, John Williams, Star Wars, gauza ez esan nuen. Eta nola bai, ondo, ez ondo izan, asko ezagutzen ditugu pelikuletako soinu bandak, eta igual astutago bezala daude bidejokutako, ez da Final Fantasy, Metal Gear, eta daude bidejoko batzuk oso banda sonora politarekin. Denetik dago, baina azkenen, depende zen momentutan zaude jolasten, eduki dezakezu tentsio momentua, lasain momentua, eta horrekin batera banda sonora egoki bat sartzen dituzte. Orduan, hor oso importantea da bideojokutan. Beldurrezko bideojoku bat adibidez, ez? Bai, atzeko musika hori, isiluneak, musikaz dagoela, bai. Bai, musikaz atorrenean, ai ama, zoze agertuko zaiten behin edo. Hori da. Bai. Nik beldurretazko gehiagien ezibili oso beldurtia naizelako, baina, bai, egia da, eta entzun dezagun 3. abesti hori. Hiru entzun ditugu Ibai, eta laugarrenari ekin behar dugu, baina, orain kontan bai Japonetik Euskal Herria itzuli garela berriro, hor gaude ez? Euskal Herria iten bezala. Azken finean ere bigarren kultura bezala hartzen dut Japonea, orduan. Baina lehenengoa Euskal Herria da, berri txarrak izan da lehen taldea, eta bigarren taldea ertzainak da. 574 abestia, entzungo dugu tarretxo baten, eta hasiko gara hizketan. Gabe bat baino latzago, ta urteak egun baino gehiago,
574 ohehut samina zabaltzan. Bai, 574 zergatik abesti hau. Jo, nire bai ekarri abesti bat, pixkat Euskal Herriko gatazkan zati bat esan duna, ez da abesti honek gogoratzen dit asko zenbat ongi etorri, konzentrazio, manifestazioetan egon gehan, daukan txalaparta soinu hoi beti entzun izan dugu ez, kalian manifestazioetan, konzentrazioetan. Bai. Eta gogoratzen dite bai pixkat momentu horiek, ez, gatazkako momentu horiek. Bai, bada gure ereserki bat abestia bazkenean. Bai, eta letrak zer esanik ez. Bai, letra zaharkitua gatu da zenbakian, ez dira 574 egun, baina oraindikan gehiegi dira, eta abestiak bizi-bizirik jarraitzen du zentzorretan. 574tikan desente jeitsi dugu, baina jeisteko gehiegi dago oraindikan. Bai, lana egiteko dago oraindik hor. Bai, horregia ez, transferentziak iritsiko diala ez, baina, gauza bat transferentziak iristea eta bestea 574tikan 0ra pasatzea. Ezagit ikusi dezun YouTubeen dagoen bideoklipa... Bai, justu abesti hau sartu zitzaidan buruan bideoklip hori, zuk esaten duzuna kafeantzokiko bideoa ez? Bai, hori da, bideoklip izan da, bideoklipa baino gehiago da, zuzenean grabatuta dago. Bai, intzuten, ertzainak intzun jira txiki bat, kafeantzokitan, eta YouTubeen dagona da Bilboko kafeantzokian dagona, eta da justu gari eta musikaria jaisten dira eszenariotik, eta publiko artean jotzen dute abestia hau da, publikoa guztia abestia hau esten oso indartsua. Hor ikusten da, ipatu dugun ereserkia, zer neurriraino den ereserkia, ez da garrikan dena kantatzen, da ere jendearen aurpegia, bideo horretan. Jendearen aurpegia eta ez dira denak bereziki gazteak. Ez, pixka boomer desente dago hor. Boomer desente dago, baina ikusten da boomer horiek jan eta mamitu dutela letra horren esan nahi. Igual oraingo gazte bati jartzen diozu abesti hau da ez dio askoik esaten. Ez dio beste esaten, noski. Bai, lau abestiak entzun ditugu, plazer handia izan da, baina agur esateko garaia da. Bueno, Iñaki, sartu dezakegu bonus track bat? Venga, vale. Inigo esaten du bezala ez, venga goiuri, vale. Venga, Ibai, esan. Bueno, nahi nun sartu beste abesti bat, dena dramazte izango. Ez. Nahi nun sartu beste abesti bat pixkat azken aldin Twitchlari streamerren artean bilakatu den himno moduko bat, bai Axuri, Jon Lee, Zardo Beltza, Ilargi, Arkakuxon arten, eta zein dan, Veneno pa tu piel abestia. Veneno pa tu piel, ostras, abesti... Aldatu dugu pixkaten hori amendikan, aurreko abestitatikan. Abestia honek sartzen zaigu goa, abestia hau entzun dutenen parranda gogoa. Goizeko 3etan hortzaudela taberna baten dena ematen, abestia oso aproposa da hortako oso alaia. Gukera hasi dugu gaurko saioa aipatzen gaur hori zurekin Ibaikin, Ibila 87 ginela, baino Ibai ere bazala gaur talde baten parte bezala zetorrela, eta zuek esan duzu, talde horren, Twitchlari talde horren, komunitatorren omenaldi gisa dala abesti hau. Agur eta gora gure Twitchlari euskaldun guztiak. Gora.
Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Izan zen la moneda, bazazpi urte doikun bakar bat, zeinote oroitzen dena. Iraiak 11.2001, New York baino lehen izan zen la moneda, 17 urte doikun bakar bat, zeinote oroitzen dena. Aurten argitaratu du bere lehen lana Kasernak, gelditu da denbora. 8 kantuz osatutako albuma. Rock eta hip-hopa oinarri hartuta, hainbat estilo joratzen dituzte, reggae, funk eta elektronika aukituak barne. 7 kide ditu taldeak eta rockaren ohiko formazioaz gain teklatuak, DJ-a eta saxofoia ere badu haien musikak. Orain dela pare bat hamarkadako soinua gogorakarri dezake Kasernaren doinuek, baina haien hitzek gaurkotasun handia dute. 7 kideak bigarren kafeko laborategira ekartzeak komplikatu xabarra zen, baina behintzat horietako 4 ditugu gurekin, gelditu da denborari buruz hitz egiteko, eta guztikoan 3 abesti aurkezteko. Ongi etorri beraz, Iker Arana, Beñat Armendia, Markel Fuentes eta Arkaitz Sagasti. Eskerrik asko. Txalde ondo, ongi etorri bigarren kafera. Kaixo. Naiz irratian askotan entzun dugu Esna bestia, ointxe Iraiak 11 entzuten ari gara, baina Esna askotan entzun dugu, eta atzo bertan estrenatu zenuten abesti honen bideoklipa, konta eguzu, pixka bat zein den bideokliparen kontzeptua eta abestiak berak adierazten duena. A ber, letra alde batetik eta bideoa bestetik, ez da, Markel? Bai, nik uste baietz. Lotura eukin dezakete, baina ez dauz guztiz erabat lotuta. Primeran, bat eta bat. A ber, letra zure kontu da, bideoa nire kontu. Letra berez, egin nahi dio referentzia, mass mediak informazio manipulazioari eta informazioari ematen dion tratamenduari, ez? Baskotan zelan gauza batzuk, bai direktamente ez diren kontatzen, bai batzuk argitaratzen diren eta beste batzuk, ez? Apurbet, gure egia eurek apurbet idazten dutela, ez? Medioek orokorrean. Zentzu horretan, apurbet temak esaten hau esnatzeko, konturatza horretaz, ez? Purbete medioi be kritika egin barriakiela. Hor daude oipamenak Venezuela, Donbass eta bar, eta hori da azkenean, ez? Medioen manipulazioaren ingurukoa. Da bideoa, en cambio, da, guk egin dugu bideoa Kostako Vibes eta Tiropun ekoizpenak lagunekin, Bermeoko Gatom, raperoa eta bere crew horrekin, Guitxi, Danekane eta jente horrekin, eta itxi genien eure egiten asmatzen historia kasu honetarako. Da egin zutena zen, Jontxu, Martinez Arrabeitia gure lagun bat Usan Solokoa aktore hartu, eta berarekin historiatxo bat 3 pertsonaia dituena, eta 3 horiek bizi dute modu diferentean gaur eguneko estresa, da gaur eguneko presio hori, eta bideoan hori da ikusten dena, nola pertsonaia bakoitzak egiten dituen bere bizimodua jarraitu, da batean estresatuta daude, kalera irtetzen dira, korrika egite dute, eta horri dabiz 3 pertsonaia oso diferente dira, baina antzeko egoera baten. Eta justo Esnarena da bigarren bideoklipa, ze aurretik hori ez, Kostako Vibes eta Tiropumekin ere intzen duten Iraiak 11aren bideoklipa, eta hortxe irudikatzen duzu pixkatez Kapitalaren eta zuen arteko saskibaloi partidua bezala. Etorkizun gehiago musikari bezala, saskibaloian baino horri. Eta eskerrak. Bai, hori da, bagoitza berera. Azkera humorizkoa da, polita da, eta hori humorazko dauka, eta ni bintzat parrasko goten. Bai, desde luego. Hauek, Bermeoko lagun hauek fenomeno batzu dira bideoak egiten, eta hasieratik bagenekien guk saskibaloian, eta kutre geratu alzela, eta eurek jakin dute horri ematen buelta, eta egiten gauza oso txukuna, eta ikusteko erraza dena eta polita dena. Eta, nahiko ondo adirazten duena, disko honetan daukagun soinua, eta, gustatu zaigu zelan egin duten. Fenomeno batzuk. Gelditu da denbora da zuen lehenengo diskoa, uste gainan martxoan argitaratu zen dutela, orduan orain dela gutxi. Baina, ja bete eta piko ja balio du galdetzeko zer moduzko harrera aukitzen ari den. A ber, esan. Aran atogatu intzaizu, tio. Nik uste nahiko harrera hona izan duela.
Oroar, ez dakit zenbat diska saldu dikun, azkenean Instagram bidez edo harremanetan jarri alzari gurekin diskak eskuratzeko edo taupakako web horri aldetik ere. Eta deskargai dau bebai, eta egia esan, hori galdera entzuten, nahiko ondo, bentsat salmenta nahiko ondo, eta gero lehen da biziko bideoklipa, iraiak 11 eukitu nahiko txo ikusketa edo YouTubeen, eta nahiko ondo egia esan. Bai diska orokorrean, bai bideoklipa, eta bentsat posik gaude, nik uste oroar posik gaude horrekin. Gara jauetan oso zaila neurtzea, hori zelako harrera daukan, eta azkenean fidatzen gara lagunek esaten diguten, gustatu zaiela, eta ondo dagoela, eta, bueno, baina lagunak dire ere, bai, orduan, zaila da. Bai, azkenean hori, bizitekin edo nola baita neurtu behar dira gauzak, eta gero gure kontu edo gure kabuz, hori behetzea zenbat, gutxi gora bera zenbat diska, orduko zenbat saldu ditugun, baina, bueno, posik gaude eta nik uste eta danon izenean. Orokorren harrera hona. Jendeak, entzuleak behin nik uste posi dauzela emaitzagaz. Nik entzun izabot, laguna dire egia da, baina, bueno, esain laguna direzenak ere esan doztie. Oye, oso guapa diskoa eta ikusi zuen bideoa. Batzutan lagunak dira gero gogorenak izaten direnak, así que hori... Bai. Gustatuko leitzaigu hau neurtzea zenbat kontzertutan, baina, bueno, krisi sanitario honekin, pues zaila dago. Komplikatuko da. Lehengo batean aritu ginen hemen beste talderen batekin izketan garai bateko kontzertuak ez egun batean emonekoekin, egun batean itxi zitezkela 3-4 kontzertu garai batean, eta orain 3 kontzerturekin gira bat egiten dugula. Beraz, bat amarreko proporzioan hortuko ditugu. Zuek, bost bali mozkezu 50 pareko katu, ze pandemiak nik uste hortara behartzen gaituela. Eta pixkat, asetu behar dugu burua, bestela. Depresiorako. Esan dezakegu Mr. Pongoren erratxutatik sortutako taldea dela Kaserna, denak zineten Mr. Pongon edo egun dira laketaren bat? Aber, Beñat, erantzuzuk? Hori da. Ez, nire kasuen, sartu nintzen duela urte bete inguru, Markelek esan da, eta orain arte teklatuak Markelek ere egiten zituen. Eta hori hain dela urte bete, Markelekin egon nintzen dugun batez, justo konfinamendua bukatuta jarraian, edo inkluso konfinamenduko dugun baten. Eta proposatu ziren eta sartu nintzen. Eta ia esan, nietzako da nahiko mundu berri bat hau, orain arte beti aritu nahiz edo musika klasikoan, edo piano batekin, ez dut ez da beste soinuri jo, eta batean sartzea jamondak, rodesak, eta nietzako zen beste mundu bat. Bueno, erronka politare, bai? Bai, baina aldi beran hori, ikasi dut pilo bat, eta jode, izan da, egon da ona izagian dutzen, eta batean kristolako aldaketa, eta... Esan behar da, Beñatxala fan número 1 Mr. Pongona, Esan behar da, kontzertu guztietan horregoten zen, Twitterrean ere bai, full, bai. Emonek egin ebe pasetze egun, ez? Talekide berri bat zeukatela, eta justo zala... Euren gitarrista... Hori da, fana zala, eta... Biken. Biken zan nahi zena? Izena egin harrapatu. Biken Larrañaga. Izan egiteke baina hori, bere baien fana zala, kontzertutan egoten zala, eta, bueno, de repente... taldearen bueltarekin, gitarrista ez zela. Hombre, guk ezagutzen genuen Beñate, eta bagenikien pianoa jotzen zekiela, eta guk behar genuela, eta bueno, zuzenean berari eskatu genion. Hau ez da, lekile bila gabizela, eta jente jaso genuela joren kurrikulumarekin eta bar, baizik eta zuzenean Markelek berari eskatu ziola, nahi duzu parte hartu? Honea. Uberez gainera, orduko teklatua, Markelek jotzen zuen teklatua, baina bilatzen genuen ez da apur bat, eszenatokian edo taulen gainean Markelen mugikortasuna ez mugatzea. Azkenan ez dakit, gitarra batekin mugitu zaite, ez da mikrofonarekin, baina piano asko mugatzen zaitu era horretan, eta nola baite hori da bilatzen nuena. Eta badare musika estilo bat, abeslariak normalen askatasun asko ditzen du, edukitzula holtza gainen mugitzeko aldearedik bestera, eta egia da, bateklatuekin oso geldik gatu behar dula, eta... Zuentzako galdera hori Mr. Pongoen ontzinaten entzako, zer mantendu zuen musikalki, zer mantendu da Kasernan Mr. Pongotik, eta zer du berria? Esango nuke berri asko deko mantendu da. Bueno, ya da Mr. Pongoren dizkan, dauza bestiren batzuk islatzen dena purruetoin Kasernarako bidea, ez? Fight the Power edo esetzi abestietan, estrofak ja derrapatuak dire, erritmoak apur betarinagoak, eta estribilloa baita barrokeroak dire. Eta orduen, gaien du gara apur bet ska reggae mundutik, eta gerturatu barrok hip-hopera. Zer mantentzen dugu?
Gitxi. Gitxi, azken finean izena aldatzea da proiektu berria aurkeztea da horregatik, aldatu delako hainbeste, esken nuela sentitzen proiektu berdinean ari ginela, osea, erdi berdinak ginen eta jarraipena da, ez da egon, ez da eten egin dela eta berria sortu dela, baizik eta jarraipen bat da, baina baritzen genuen hori, hainbeste aldatu dela, bai formazio aldaketa batzuk egon direla, ez, jente berria sartu delako, edo batzuk itxi egin berri izan zutelako, eta saxo berria daukagulako, eta saxoa daukagulako, eta zentzu horretan asko aldatzen zenez, gehiegi aldatzen zenez aurrekoarekin jarraitzeko, baina bakin genuen hobezela izena ere aldatzen da proiektua berria izango bazen moduan aurkeztea. Bai, baina azkenan hori labur bilduz kutsuren bat badago Mr. Pongoko diskan, eta aipatu behar du ere bai Tolosar batek parte hartu zuela Mr. Pongoko diskan, Juantxo Arakama galaukomakoa, Tolosak gau dela, eta Juantxo ja aprobetxau hori Juantxo agurtzeko eta eskertzeko kolaborazioa bere garaian, eta hori kutsuak basuela eta daudela Mr. Pongo diskan, eta ez dugula renegatzen, hau da, zuzenekotan erabiliko ditugu kanta horiek, gureak direlako, eta euretako batzuk, ez denak, batzuk ez ditugu nahi. Baina, bai, beste batzuk, bai, diskoak zenbat zituen, 7, 8, 9 kanta? Horietatik 4 edo 5, oraindik ere joko ditugu. De hecho, batzuk versionatu ditugu guk geuk, ojo. Gure burua. Ez barkatu, Kasernak versionatu du Mr. Pongo. Mantendu den gauza bat da letrak pixka bat, ez? Hor, adibidez, Latinoamerikako erreferentzia bazeuden Mr. Pongoren diskoan ere, baina, Iraiak 11an, Abia Jalan, mezu anti-imperialistak ere bi diskoetan hortzeuden, orduan pixka bat hor letraletikan ere mantendu, gero sakonduko dugu gehiago Goiurirekin, eta hori ikusiko dezu ezer datorren. Baina, hoxe, ez? Bai, mezu aldetikan bai mantendu dala hori. Bai, gaiak eta antzerakoak izan daitezke eta mezuak antzerakoak azkenean gu geu gara eta politikoak ez gara inbeste aldatu. Asi, askoz jota. Bueno, urteak pasa dira, ezkerretik eskuinerako bide horretan, non baita. Ezkerretik eta ezkerrerago. Hor gabiltza dena galbidean, Toni Kanto badago ere bai, Toni Kanto gorainik buelta egin dezake. Bueno, Gorka Maneiro ezkerrekoa da, así que... Bai, claro. Aspaldi, beti izate, Gorka Maneiroekin aspaldi ez Twitterrean olako topaketa, amodiozko topaketa horrelakorik izaten. Eta ez dakit non den bere ezker, lenguan ikusi nun zerbait publikatu zuen, ezker errepublikar mugimendua bat Katalunia inguruan, eta ezen bastan garaia ezkerra unionista izateko, eta Espainiaren batasuna, Maneiro, venga! Baina, azkeneko aldiz, esan zuen poesia zuzinela. Zer ez dakizu, Gorka Maneirok Twitterren esan zitela poesia eres tu. Horri ezin duzu gain ditu, orduan ez zaiatu. Horita gero hil naiteke. Bueno, a ver, Kaserna. Gorka ur, Kaserna. Gorka Maneiro. Postal kolekzionistaren diskoat igual oparitu behar diozu, baina bueno. Hori ditxigo da, Kaserna. Kaserna. Gupe jaso genuen be Twitterren Willy Toledoren erantzuna, esan Ezekila nor ginen. Nor ginen. Y esta peña quién es? Gorka Maneiro hori esan zidan. Lehenengo aldiz Gorka Maneirorekin sartu nintzanean Twitterren esan ziten, es que no sé quién eres, da erantzunion. Bueno, no sé, me seguiste tú hace una semana. Ahora pasas a mañana. Tira, Kaserna. Willy Toledo, Gorka Maneiro. Denak nirekin. A ver, zentratu gaitezen mesede. Letrai buruz nik izango eten azkeneko partea Goiuri esaserretzeko. Denak lapurtu dizkit. Euskeraz egiten dezute, gazteleraz ere, ingelesez eta alemaniaz ere, baina harritu nagoena ez da lau hizkuntza sartzea da, abesti igualan, sartzen dezutela lasai asko, euskera, gaztelera, chill mafiak ez du zer inventatu, hemen aurretikan ere jendea egiten zuen hori. Jo, egin ez da. Iñaki barkatu baino, Kaser. Atentzio ditu egiten hori izan dela, naturaltasun askorekin egiten zutela hori. Horrek sortzen du talde barruan gure eztabaida ere bai, batzuentzako gehiegitxo delako, eta egin daigun kanta bat euskera hutsean, beste bat nahi baduzu egizu osorik, Markelek idazten ditu letra gehienak, egizu osorik alemanez nahi baduzu, baina ez nahastu alemana da, baina beste batzuk horren aldekoak gara. Mano Negraren garaitik edo, ni oso fan naizelako adibidez, edo Rude Hi-Fi, hori Barrio Beat, horrek ere nahazten zituen kanta batean, hainbat
bat hizkuntza, eta niretzako hori marabillosoa da. Osea, ematen dio aberastasun bat kanta bakoitzari. Da, bueno, pues beste batzuek espadute nahi, pues bilatu dezatela beste talde bat. Egia da hoin itzulpenak egiten orduan apurret diosoa dala, ez da? Webgunean eta holan, zegaro, gure dugu jarri itzulpenak euskeratik gaztelera eta, bueno, alderantziz, baina originala dagoen esnaztuta, bueno, sortzen ditu rikamikak ere, baina, bueno. Laizter entzungo dugu ja esna bestia, baina nire azkeneko galdera da, aurreko astean eduki genuen hemen abi, bi dirala, gaur zuek zaudete, ziratela 7, naiz eta gaur 4 etorri, nolakoa da 7 pertsonen artean lan egiteko modua, zakit, eskertiar on bezala dena asamblearioa da. Beñatek erantzun behar duela, ze beste hauek asko diatzen. Gu beti pianisten alde Beñat, osea, que heldu horri. 7 gara, baina gero gure taldeki bat Tarragonan bizi da, eta orduan, entsaioetara etortzen da, ez dakit ilan behin, etorriko da, orduan, errezagoa da, 6 kudatzea, 7 baino, berdin beti biltzen gara ez da behidan, ensaiatzeko orduekin, egunekin, batek ezin du besteak ere ez, eta orduan beti biltzen gara horrela, baina gero bestelan ikuste ja behin lokalan sartuta ondo egiten dugu lehintzen. Bai. Nola izan Googleko herramienta ze horrek? Meet. Ez, agenda kuadratzeko herramientak. Kalendar da? Ez, badago bat, lako enkuestatxo bat bezala, bakoitzan markatzen ditula. Doodle. Baina ez da Googlena. Ez da Googlena? Nola izan iguala duka. Wow. Kaserna. Ez bari, Doodleak egingo dituzu ez, datorren asteko ensaio aukerak, eta ben, astearte gaua, asteazken eguerdia, eta hortik kuadratuko dituzu. Ez hori bakarrik anera, bakotza pues, badabil elkartetan, edo kolektibotan, edo lanean, edo ez da, oso zaila da benetan elkartzea danok, Baina astean behin lortzen dugu orokorrean, Itxienez, bai. Ez da gutxi. Asko da. Bai. Da musiko ona kara, osea, que astean behin eginda nahikoa da. Bida, atzoko saioan aritu ginen hitz egiten gure emozio-terapeutarekin egoaren inguruan, eta jakin izan baga. Bueno, laukote, oirukote, Iñaki tokatzen zaie jotzea. Tokatzen, Izketan, abestitxo bat entzungo dugu. Esna, uste gain entzungo dugula, así que... Gauza esango dizuegu, gure set akustikorako bidea egizue, zuek hiruak behintzat, eta segituan entzungo dugu esna kantua. Animor. Bigarren kafearen laborategian kasernatarrak edo uretako batzuk behintzat nahi duzuenean. Esna, zuekin entzule. Kasernaren melodia Belarrian 106.5 FM Eguraldi lainotzua hiriburuan zabaldu Egunkaria berritxarra lenorrian Beste egun bat Segobian Piztu telebista ez galdu pista pornografikoan Donbazta jazta gertzen albistegietan Venezuelan ez Espainian Altzazuko hauzian injustizia Ideien alkimistak urre bihurtu nahi du Mundu honetako miseri guztia Dezitzuratzen du argazkia Dracula horiak baituta du egia Itzali jarkia piztu, fantasia fueron felices, comieron perdices Ipuin zoriontzu baten alegoria, sartu nahi digute memorian Iragarkietan, 21. mendeko droga futbola Derbian atletik ekola, euskaldunon propofola Marihuana eta alkola, garaie iberdrola Partiduan, esna iratzar gaiuan Kasernaren melodia Belarrian 106.5
FM Eguraldi lainotzua hiriburuan Esna iratzar gaiuan Kasernaren melodia Belarrian 107.5 FM Eguraldi lainotzua hiriburuan Hola burguesia montada en el dólar Ez dago kontrola, polizia da Orgiaren zaindaria bildu da Simpozioa Huxley zuzendari Erabakia, ados ez dagoena Lubakira, 36ko Udariak bezala, ez da gauza bera Fronte popularra, ta fronte nazionala Egoa eta iparra, Cecilia Payne Iparrizarrak gida dezala Mediterraneoak dakarren kresala Aspaldik datorrela, gorpu ez betea Galdu dut fedea, demokrazia Mas median, aspaldi da itxia Errefuxiatuen krizia, ze gauza bitxia Siriarren bizia, ez da primizia Europaren minbizia, ez taltzeakakoa Horregatik eskolan txikitatik rolak ikasten Alimentando la bola, gazteetan berriz Jarraitu protokoloa, antes muerto que sencillo Siempre a la moda Esna iratzar gaiuan Kasernaren melodia Belarrian 107.5 FM Eguraldi lainotzua hiriburuan Esna iratzar gaiuan Kasernaren melodia Belarrian 107.5 FM Eguraldi lainotzua hiriburuan Esna Esna Hortxe kasernatarren lehenengoa, Esna, eta badatoz gure elkarrizketa gunera berriro, ze galdetu behar diogu, diskonen grabazio prozesuaren inguruan, baina baita Creative Commons lizentziapean argitaratu izan ontan, lehen lan honek, zigilu hori edo kudeak eta forma hori darama, galdera ez da originala, baina zergatik edo zerrek eraman zaituzte ontara, mutilak? A ber, gu gabiz Taupak elkartearekin, eta eurekin ikasi ginuen batez ere zer den sorkuntzaren banaketa librea, copyleftaren filosofia hori. Gero ora, hau ez da bakarrik sorkuntzan eta artean eta musikan, oso ohikoa da, batez ere softwarean eta informatikaren munduan, eta, karo, zuzenean horren aldeko apustu egin genuen, hau da guretzako gauza natural bat, gu egiatan musika konsumitzerakoan, nahiko piratak ere izan garen eta orduan guretzako logia hau banatzea eta ez egitea gure sorkuntza hau eta gure propiedade intelektual hau gorde gainera izango bagina, pues yo que sé, Michael Jackson, pues acaso mereziko zuen, baina gure tamainako taldeentzako kasi hobe da ere bai libre uste hauek edonork erabiltzeko. Hombre, azkenan garrantzitsuena da jendeak musika entzutea, gure musika entzutea eta mesua zabaltzea. Orduan ez deko zentzu handirik trabak jartzea horri. Eta intelektualki, kultura, guk egin dugu eta aitorpena gure dugu, baina denona da zentzu baten ere. Diskonen grabazioa 10 egunetan burutu zenuten, beste 5 egun nahasketek eraman zituzten, eta, Fruizeko gaua estudioan grabatu zenuten, nahastu eta masterizatu, hortxe Aitor Abioren eskutan, Aitor Abio ez du gorkeztu beharrik, PLT hoi, gaur egun revolta permanenterekin dabilen, eta gauaren sortzai horitakoa, nik badut oraindik ikarrezko kapritxoa inaki gaua estudiotan sartzeko, ze oraindik obratan zebiela Aitorrek behin harrapatu nindun eta erakutsi ziren argazki batzuk izango dala, hostia, eta flipatuta zegoen. Eta bada, izango da, baina oraindik ez dugu aukerarik izan, eta gainera oraintxe konfinamendu festa hauetan, bisitan joateko ere nahiko gaizki, baina nolakoa da gaua, eta nolakoa izan da Aitor Abiorekin lan egite hori, Arana?
gaua handia, batez ere bai. Aitorra abiok beti esaten zuen, aire, hemen behar duena da aire, ondo grabatzeko. Zer ez dago hemen grabatzeko, aire, hori, behar da. Bueno, eta grabaketa prozesua egia esan oso ondo Aitorrekin, gu berez ginen harremanetan Aitorrekin, bueno, Aitorrekin harremanetan jarri aurretik, jarri ginen harremanetan David Danklasekin, eta David Danklasek ez dakit aurre ekoizpena edo entzunda, esan zigun berak ikusten zuela ez dakit bidezkoa edo Aitorrek egitea, eta behin joan ginen Aitor eta gaua ezagutzera, ondo elkar ulertu genuen, eta erabaki hartu genuen nolabait hori bertan egitearena. Aitorri galdetu dugu, ea nolakoa zen, zuekin grabatzea. Kaixo kuadrilla, zelan? Esperientzia oso polita izan da. Olako jendeekin lan egitea, bai musiko eta pertsona honekin gauzak egitea erresa da, ez? Gauzak guztiz errazten dabe, eta bueno, eta behintzat lan asko egin da, barre batzu bebota dugu grabatzeko orduan eta lan egiteko orduan, eta esan bezala eskertzekoa da, benetan, eskertzekoa da. Eta lan egiteko era, ni produzioa beti bezala ikusten doan moduan da, lehenengo lokalean sartu, estrukturak eta gauza orokorrak finkatu, gero hotzekin bardin lokalean ostean, hasi ginen batez belantzen estrofak eta estribilloak nondi joango ziran, eta gauza orokorrak estudia sartu baino lehen, eta ja estudia, horrazten zara ja martillo zincel esaten doan moduan, ez? Ja gauzak askoz be finagoa egiten, eta gauza lantzen, Baina esan bezala, erresa izan da. Jende honekin lan egitea eta gauzak egitea oso polita izan da, benetan. Bai, gora, Euskadi. Horre, Aitor Abiorekin batera, Asierzu Beltzuik eraginaga eta Egile Peñar izan dira, grabazio eta masterizazio lan horietan, eta inon irakurri ditugu, Iñaki, esaten, Aitor Abiok guraizak sartu zituela. Letrak densoak zirela, zati batzuk errepikakorrak, hor, borroka pixka da, dena de puta madre, dena oso ondo, baina borroka pixka igual egonda, ez? Ez, borroka ez horren beste, egia da, hori, aranak ez duena, ez? Guk David Danklares hitz egin genuen, eta berak esan egin berba Aitorrekin, eta joan eta esakatu genion, ez karrik teknikoarena egiteko da grabatzeko baizik eta produkzio lana egiteko da. Aitorrek esan duena, bera etorri zen gure lokalera, eta, kantak ezagutzen zituen grabazioa pasatu geniolako, eta egin zuena zen, zati hau luze egiten da, errepikatu egiten da, ideia hau ja kontatu duzue, edo hemen gehiegi jausten zaizue, eta proposatzen zigun aldatzeko. Baina ez zen derrigorrezkoa, alderantziz, proposamena zen, batzutan kasu egiten genion, bestetan ez, berak transmititzen ziguna ulertuta, igual, aldaketa egiten genuen, baina ez leku berean eta berak esan bezala, eta egia da bere, fenomeno bada, matxura, da revolta, da PLT, eta beste guzti horiek, azkenean berak daukan esperientzia hori nabaritzen da asko betu ditu baile soinua, kantak, eta baita testuak ere bai, testuekin ere berden oso luzeak eta oso densoak zirelako, da noizean behin arnasa hartu egin berdelako jenteak ere kantatu ahal izateko gurekin eta letrak ikasi, baina bai oso gustora nabaritzen da asko dakiela, eta oso ondo egiten duela lan, eta fenomeno bat, eta ja faltan botatzen dugu, berari bizita egin, berari Ikerri, Gileri, Asierri, eta bar, eta bai joango gara, eta diskoren bat eraman, porque ez diegu eraman. Gogu pendiente un niño baskari bat eurekaz, hori geratu zen pendiente, baina garo, pandemia garaian basaia da, baina joango gara bizitan seguro, laster rongo gara. Esperientziagatik galdetu diogu, baina baita sonidoagatik ere, erronka horrengatik, eta Iñakik aipatu du ez, iraganerako, sugerentzia duen sonido hori ere hor dagoela, eta galdetu diogu, aizu Aitor, zein izan da erronka soinu hori bilatzerakoan, lan egiterakoan, eta parentesi artean, hau WhatsAppez egin dugu oso harin esan diot, friki jartzeko lizentzia pixka daukazu. Zorrela goiurik jartzen du martxan alerta friki, eta gauza ederrak gertatzen dira, eta hoxe kontatu digu. Erronka oso polita izan da. Gaua estudiotan sartu ginen diskaia grabatzen, eta, kanta lokaletik ekarritako kanta bakoitza, bakoitzantzako mikrofonoak aukeratu, instrumentuak eta
kanta bakotxa behar zuena gauza kanta batzuk behar zuten instrumentazio gehiago, beste batzuk gutxiago, beste batzuk produkzio gehiago, beste batzuk gutxiago, eta kantaz kanta lantzen eta eraikitzen disko izan barzana, ez? Gero bukauta, bakoitzari nahiko disko barrokoa da, ez? Ez dagoz kanta asko, baina kanta bakoitza badaka beran puntua eta beran personalidadea, ez? Ordune, ginen kantaz kanta bilatzen bukatu arte, bueltak emoten eta zer behar zuen, bai azteko orduan, bukatzeko orduan, koruen orduan, eta, batez be, produkzio lana egiten, ez? Eta hori bukauta, orokortasun global bat emoteko diskoari, ez? Eta, esan bezala lan polita, eta eurek eskainitako errestasun guztia eskertzeko benetan. Eta anekdota bat ia animatzen diren kontatzen, koruak egiteko orduan egin genduen bertan ginen gehienok casting bat, eta diskoan badau taldekoa ez den baten korua eta koruak eta kontatuko gotzu eura barre batzu bota genduzan eta kontatuko gotzu eura gertatu zirenak, ez? Bezarka handi bat danontzako eta usua handi bat. Lastera arte? Bai. Ara naze pasazan hor. Ia esan, ez nahez akordetan zein izan zen kanta, era. Goratzen duzu zuek? Izango zen Don't Stop, edo? Kontu da hori, koruak egin behar genituela kanta baten, eta ez ginela kapaz. Eta danok frogatu genuen, ez genuen antxa, ez genuen afinatzen, eta azkenean argazkilariak egin zituen. Serio izate? Zein zen argazkilaria? Baina, nor da argazkilaria? Gure lagun bat, egin duela diskaren portada egin du, eta ere, aparte gure bideoak egin dizkigun argazki guztiak berak egin ditu Mirene Gonzálezek, ez da? Bai, eta gauzen da, ez dut. Bai, gauze eta haien, eta itxuta hor, bai, taukoro bat. Hori, bi kantetan. Bainatzu gaitu duzu esaten Aitor Abio, hau disko barrokoa da. Hori, bai. Eta pentsatu du Aitorre, jode, nahi tokate ifuga, bajen tokate ifuga ez didate jotzen utzi pianoan, ez da? Hori da barne txiste bat, horre berak esaten zigon, eske punk musika egiterakoan da A, B, C, jazta, hori, zuek egite dituzu ez dakizen bat aldaketa eta itzuli eta barrokoak zaretela, barrokitos ez izan. Barrokitos, eta grazia pila egiten dugu barrokoak esaten digunean, porque, claro, guretzako esken neukan oso argi gauza ona edo txarra bat. Baina, bueno, gustatzen zitzaion, dirudienez, eta aurrera segitu genuen, bai. Doinu honek, zera esan nahi du bigarren gandu datorrela inaki. Gaur ez dakau Mirene González egiteko koruak itxuta gorren, baina, abertzen muzu. Bengo, badoaz kasernatarrak gure gune akustikora, eta segituan itxueta goren zungo du. Eman, Morkela. Wow, zakurren zaunka, egun eta gau laukatu dardarka, zein da ausarta mozala jartzeko, ni ez barkamena eskatu beharko, tratamendu ludobiko, errebeldentzat Instagram, egungo gestapo, Jeremy Benjamin panoptiko, idealena dena tastena norkezango.
txistu eta tabalaren erritmo zarrean dirudunak ari dira. Dantzatan uniforme eta borrak, itzu eta gor bakoitzak bere rola. Ikesiga la moda de makarra, a polizia pauso bat besterik ez. Hitzen giltzarra pogor, putza zarro, akademia gutxiago pentsamendu gehiago. Hitzen giltzarra pogor, putza zarro, akademia gutxiago pentsamendu gehiago. Oi hartzunak Bilboko kaletan gazte bat lurrean ezin erantzun, ambulantziaren sirena entzun zuen askena, ertzaina bat barreska hau ezena, zein kondena nahi izan dutena, justizia ala karta batzuentzat pena, besteentzat galanta aparta, ez dute zer jakin nahi zoilik noiz amaituko den kanta. Zarro, akademia gutxiago pentsamendu gehiago. Hitzen giltzarra pogor, putza zarro, akademia gutxiago pentsamendu gehiago. Hitzen giltzarra pogor, putza zarro, akademia gutxiago pentsamendu gehiago. Hitzen giltzarra pogor, putza zarro, akademia gutxiago pentsamendu gehiago. Beno, itxutagoan entzun dugu eta bagoaz azken txampan murgiltzen, momenturik zaienean murgiltzera gainera, Kasernatarrok, sarraskia dator. Badakizu zerren sarraskia? Jakin badakigu, baina ez dakit espero, esentz. Zera esango dizugu, izango duzu plazarra estreinatzeko gure sarraskiaren ahots berria, zedama gigu. Iabetak esaten, eskatu behar diogu gizon honi grabatzeko sarraskia hitza. Eskatu behar diogu, gertatu da, entzun. Sarraskia. Baina ez berri entzun? Bai, mesedez. Sarraskia. WhatsApp jajatzate duzunean. Kandido Orangaren ahotsa WhatsAppean sarraskia esaten gauza ederra da, Nik askotan esan dizuet, nere kontzientziak Kandido Urangan ahotsa dauka. Osea, nik esatetenen, venga, beste zerbeza bat hartukoet, eta nere burun zerbaitek esateu ez, beste batez, ahotsoi da Kandido Urangaren ahotsa. Bueno, sarraskia Goiurik idatzen duen tartea da, eta azkaraskiari mardu gainera, azken txampan murgiltzen ari gara eta Goiurik aukeratzen ditu letra zati batzuk, eta hortik abiatzen ditu galderak. Tirokatu. Bai, eta gainditu dezakezue, baina nota lortzea da helburua. Nota ona lortzea. Urranditan sartuko gara, Bai, ikusiko duzue. Venga, lehenengoa nahiko urrandia da. Nik idoian ikusten cuidado. Venga, Markel, zure txanda. Noa, 21. mendeko droga, futbola. Derbian, Atletikek gola. Ze gol? Ongi etorri Gipuzkoara. Bueno, oso txarra diren ez da begorik sartzen, baina, guretzat be posgarria, holan ez dago jendia tontoan egiten. Hori zen, errimatzeko, baina, bueno. Ez, galdetu behar genuen, zenola aurreko asteetako asuntoa ikusita, Zerria dan, Futbola 0 gustatzen zaio. Eskerratzen dela futbola gustatzen. Saio hontan ezkara oso futbol zaleak, Iñaki pixka bai. Iñaki bai, bakarra, porque besteok. Eta, baina dare, baliatu du, arziri esartzeko. Ya está. Ya está, hori zekala. Parreala, Venga. Jarraitu ingoet. Letretan ikusiet, adibidez, Altxasuko auzia, errefuxiatuen krisia, Siriaren bizia ez da primizia, Arde Palestina, Ardio Saigon, Munduari marrak, Afrikari bala, Klase eta zabala,
gai politiko eta sozialak lantzen dituzue. Nere galdera da, ea aurretik erabakitzen duzuen, adibidez, abesti hontan, ez dakit, egin nahi dut, erreibindikazio edo aldarrikapen hau, edo naturalki ateatzen da, ze berezkoa duzue zuen izaera da, eta sortu iten dira, edo badaukazue, bai, abesti hontan sartu nahi dut, Siriako hauzia, bai ala bai. Kontua da, rapean eta Markelek idazten duen moduan, gaia dago atzean, baina gai hori aurkezteko erreferentzia anitzak erabiltzen dituela. Ez da horren beste erreferentzia hoiei buruzko kanta bat, baizik eta erreferentzia hoien bitartez beste gai bat jorratzekoa. Ez? Bai, hori da. Osea, gai orokor bat badau abestien, baina referentziak ez dira direktamente lotuak edo ez dut esan nahi hau sartu behar dut bai, nahi eta nahi ez. Dire, gaia orokorrekin igual lotutako referentzia batzuk, ba, horre zipristintzen direzenak, ez? Gero irakurri gu da bidez, entzun dugu Float like a butterfly, sting like a bee, Muhammad Aliren esaldia, eta erreferentzia asko dazkazu ez, La Monedari egindako erasoa, Irole Irratiaren frekuentzia, proiektu honetan hitzek garrantzi handia dute, ez da? Bai, eta bere lana badaukate ere, Bai, eta, de hecho, Eta negoziatu ere egiten ditugu. Negoziatu ditugu gauza batzuk ere, orokorranek idatzi izan ditut, eta, gero, hori, negoziatzen dugu danon artean zer jarri eta zerrez, eta, gauza batzuk aldatu dira originaletik, digamos. Baina, de hecho, egin pandemia bitartean, grabatu aurretik, egin genuen Zoom bidezko bilera pare bat, lehen tratamenduei buruz eta zer esan eduen referentzia bakoitza, zeratik autotu den referentzia hori apurbet esplikatuz gure letrak. Bai, barne mailan ere jakitun izateko zer suposatzen duen letra guzti hori, eta ados ez zeuen honor edo, hau ez dut apropos ikusten, esaten ginen, eta baina orokorrean bai, danok atoz bat esan dakoare letretan adierazten danarekin. Eta azkenekoa, Teloiaren bestaldean abestian, irakurri dugu, mezu bat zabaltzera gatoz, azalaotz, barrua bero. Mezu bakar bat bidali beharko zenukete, bazenukete, zein zango zen kasernaren mezua. Wow. Hartu arnasa. Nik uste gure ideologia dela antikapitalista hortik doala azken finean egungo sistemaren aurrean eskarela konforme sentitzen eta horren ganean hainbat adibideren bitartez hori da salatu eta borrokatzen duguna. Fight the power. Oie, letrekin sartuta gaudela, badago horre anekdotatxo bat, eta badaukagu esaldi bat, gero jendeak esan diguna ez dela horrela. Hau da, guk esaten dugu, y que siga la moda de makarra... De makarra a policía. Hau da, makarra danak polizia bihurtzen direzela herrietan, seguramente... De makarra a policía, pauso bat besterik ez, baina jendeak ulertzen duena da y que siga la moda de matar a policías. Nik ulertu dut matar policías. Bai. Ese está de makarra a policía. Epa! Eta ez dakit. Gertatu zen entzun nuen behin, los chicos del maíz esaten duela, nola da? Edo Defcon 2 esaten du, habrá que empezar a matar policías, baina ez da hori esaten duguna. A ver, bada espada, ez dugu esaten hori, ez da... Kasernak argitu nahi du hori ez duela esan. Hori da. Pero ze pentsatzen duen. Baina ez dugu esan bada espada, Ez da hain txarto iruditzen zaigula ere, ez? Es que justo nik hori ulertu nuenean esan, ostras, ¿qué macarras? Alerta como lo escucha Audiencia Nacional. Ostras. Bueno, ez du esaten hori, esaten du, de makarra a policía, da oin akustikoan, pues hori el separatu egite du. Bai, egin dute modu baten separatu hitzak. De makarra a policía. Normalean bion bitartean egiten du gainera. Bai. Ba, hola, pena, kartzelean ere erdibana. Bai. Bueno, laukote, gustora asko gabiltzazuekin, baina denborare aurrera doa, txaldeko 6ak hortxe bueltan ditugu, eta azken kantu entzun behar dugu, Times Square. Beraz, mila esker, benetan, placer bat. Plazerra gurea. Eta hurrengo batean etorri zeureza batzukin, edo. Bai, hurrengo batean zerretzak gure kontu. Agurtuko ditugu azken kantu honekin, Times Square entzungo dugu, segituan gure gune akustikoan, Kasernatarrak.
Bigarren kafearen laborategian asteazkena agurtzeko, hau da Times Square, eta hauek kasernatarrak dira. 2017ko maiatzaren 18 eguerdiko 12:00 Times Square aspaldi da esna, erlojuak markatzen du desfilaren martxa, korbatak maletinak atzera eta aurrera, Sony Coca-Cola bombardaketan, letargiz betetaklo plaza ilunean, Richard Rojas gaztea ziztu bizian, Bronxetik Manhattan erdigunera alkohol eta drogak, volantean Aliza Elsman, askenengo alegatua, gelditu da denbora, New Yorketik Alexander Platzera, tik-tak, berriz abian da, uraniaren mekanika guztia, promestuta hilargia zinezta minez kronozek alduna, maite mindudu, horratz puntak markatzen du orain, viniloaren melodia, sintonia, doinu bazatia, biraka, Big Ben espazkaia, atzera kontua, hasia da, Doomsday Clocken amabiak, bultzara zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu, yeah, Doomsday Clocken amabiak, bultzara zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu, tik-tak, gelditzerik ez da, bagoa sartzen abiadura, iargiratzea urrezko gaztelua, nork ez du maite askatasuna, Doomsday Clocken amabiak, bultzala zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu, yeah, Doomsday Clocken amabiak, bultzala zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu. Diruagatik saltzen dugu denbora, horrela ez bada ziegara, amodiagatik eman nuenik dena, jamenago florin zelatan, minutuak astiro doaz, lau pareten artean, San Pedroko kanpaiak bihotzean kolpeka, ashes to dust to dust, denbora ezin berreskura. Doomsday Clocken amabiak, bultzala zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu, yeah, Doomsday Clocken amabiak, bultzala zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu. Keep calm and bigarren kafea.